gaur Jesus Aristegi erorien aranetik zuzenean, ona, kolpez kolpeko platora. Gabon, Jesus. Kaixo, Gabon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zemezko bidaia izan da, handik honakoa. Bidaia suposatzen da zentzu guztietan, ez da? Bidaia emozionala, bidaia fisikoa akaso gutxien pixatzen duena? Bai. Bueno, guk aurretik dauzkun zelaten da, aurretik egun da garen haneko laumuro zen. Egun dala 3 urte, beste 2 persona onginan, tartean ekin bai. Eta han ikusi egin nuena, oin gehitu inda, ez? Gehitu inda. Orduan, sensazioa dira, alde batetik, salike pozik, ondo hartu dozkuen, ordare arantzadeko ekipua, zera da, Etxeberria eta Lourdes, eta gero gandaren beste, medicina zientifikan aditua, psikologoa, psikiatrak, hainbat jente, eta oso ondo hartu dozkue, eta, salike horren pozik. Jesus, beti esaten da, datuak, zifrak, ez da, hoi kontatu egin behar dela, baina ere baita pertsonetaz ari garela, izena-bizenak, baina zifretaz ere ari garenean. Ze zifrataz, askotan esan dugu erorien aranez zertaz ari garen hitz egiten, baina ez dago izkino izan behin ere gogoratzea zertaz ari garen. Ez da barriketia, kontua da, handare, nik askotengo datu atzo begira, 33.000 eta 800. Eta hortik, 22.000 dira Frankokin, nazionalakin ibilizienak. Batzuk, kasuan ere, osaban kasua, derrigortuta. Baina datu horrek, oso esanguratzua dira, eta horret dara jasota danak, jasota dara, artxibotan dara. Orduan, hemendik, bakarri dara, akredituta, esaten, nik nahi dut, nire familia tartekuan gorpuzkinak etaratzea, 176, eta ikusi zenbat dira. Hainbeste milakotatik, Bai, horregatik da, importantea, horregatik etorri ez zona, hau zabalduen bia da, zabalduen bia, pokrikukara, nire generazioa, eta, azkanetaikoak. Hora, arazua dare adibidez, ez da bakarrik gorputza eskatzea, gero gorputzkinean ADN-a hori, bihar da familia direkto izendana, semeak, eta semad eta gertuko hobeto, eta orduan hori pasatzen doia. Eta horrekin izaten, oso importantia dela, kontu hau zabaltzea. Hau egon da eskutauta, literal, 87 urte pasau dira, eta kako txartean demokrazia 87. Orduan, eta ointxe, 2007an hau Zapatero hasi izan zozen mobitzen, eta oin, hortan gara ez da egite. Jesus, hitz egiten hasteganean, eundaga gutxi zaudetela hor gorpuzkinak eskatzen edo zuen familikoen bila eta beste milaka eta milaka ezetz, eta horretik esatezu ez da, deialdi hori. Zergaitia, askotan esan da Euskal Herrian batzuk ez dituztela bazterrak mugitu nahi, Euskal Herrian asko eman da isiltasuna ere, akaso beldurraren gatik, akaso ez gogoratzeatik gertatu zena, akaso mina, ezakiz zertan gehiago mina, beldurra, garai batean bintzat gure etxetan jaso izan zana Aiton Amonen gatik zan, oie pasazian da, oiek ez ditziten beldurra akaso. Hori egia da, hori pasau da mundu guztian olako historia pasau lekuan, jentiak, galtzailia beti galtzaili zen dira, eta irabazi dabenak indabe beran ospia, ez? Adibidez hasiko naiz, zaten, hori egin zanean arana, hori tardauzaban, behira, pentsaizue, gizen txiki haura, Franco, zaldi gainean ibiltzen nego adarra mazpixan,
nunin beren mausoleoa, ezta? Eta tardozan 23 urte, tartean, lehenengo proiektu egin zabana, hori esan biharra dago. Pedro de Muguruza. Pedro de Muguruza zen, gizon bat, arkitekto bat, raskemenekua, Madrid jaioa eta Elgoibarko familia. Eta oraindik, oindela 2 urte, Elgoibarren, zela da, kalia kentzeko, frankista zalako, Bilduk sartu zaban, eta hor, Elgoibarko beste elemento batzuk, tartia PNV eta PSOE, atzeago dauzaben. Kontuen hartzekoa, hemen gauza asko esaten dira, baina, beira, hortik aurrera, zelako gizona zan hori, azteixe gauza esateko gauza. Gizon hori, zelako nazisa zan, trabajadores, esklabuak milaka izien, esklabuen dieta, kaloriak, neurtu itxezaban, zelako jente gehiztua zan. Beste gauza batzuk izan bina, baina hemen ezin da zan. Naziak dena esan da horrek. Bai, hoize. Eta, bueno, eta ez da, galdu inaiz fiskat. Muguruzarena esan duzuna orain, eta iruditzen zait ari bat tiraka jarraitzeko dela hori, ez da? Kalean izenak, zenbat kale dauden Euskal Herrian, zenbat kale, plaza, eraikin eta abar, Franco edo regimenaren inguruko jendearen inguruak, nazien inguruan edo fascistak zirenak, eta zenbat kostatzen dan? Ari garenean hitz egiten memoria historikoaz, memoria historikoa zeinentzat, ze orain ari gara esaten, akaso gizarteak edo familia askok ez zutela beldurraren gatik, akaso gauza asko horatu nahi, baina instituziotaz ari garenean, ze gertatzen da, esaten denean orain reparazioa, memoria historikoa, akaso gauza batzuk Alemania baten ezin dugu imaginatu kale bat egotea nazi batena? Bai, hola da. Igual pixkat lehengura noia, porque, bueno, den induzun galderari, ez? Beira, esan kontu hau, galtzaliak, eskutuan, represinua, bildurra, hori egon da familia horian. Horregati da, hainbeste urte pasauta, hemen ez da iten berbaik, Osa, nire kasuan. Nik nire amazana, kontatzen zaban, zela beran ama, zeman negarretza zaban, nik ezautu naban nire amandria, Alejandra, emakume txiki bat, eta, bueno, familia hori izan, kriston sufrimentua. Anai bat izan, Udarixa, Batallón de la Sal, PNV-ko batallón, Zaldibarren izan, Santa Mañazar. Beste anaia Jose, San Felipe, Jose, hartu zaren, bazarrizan, sartu zianean, falangista. Eta eragon zaben, eta Gerrara, Gudara, Frankokin, eta Nilsa. Eta beste anai bat, aurra bezautu naban. Gudan, gerran ibilita, Gudari izan dakoa, gaizki bukatu zaban. Bukatu zaban, nahaztuta burutik, eta bizi guztia izan, hoxe. Nolatzen negarra ingo zura monak? Jo, ezke da hori. Eta behira, nik aurrekoan eta haitxue gorpuzkinak, jose gaztian, eta haitxue Zornotzan. Eta hor dago energo datzen izena, baina zeuan alaba bat, gorpuzkinean alaba bat, nausisa, laro eta kortiak. Zelako emozioak inzela itxazaban negar, zela. Eta alakuak pentsau, milaka, hemen fosetan honienak, zela da, denporein da joan biegala, joan zen dira eta ahaztu baina, zelako sufrimentu. Esan bezala, 3 gorpuzkin atera zituzten eta ia da irudiak ikusi genituen eta ikeragarria zian ez da, batzurentzat, esango dute, bueno, eta oin zertarako, badauzkalako gorpuzkinak, badaukalako zein nola agurtu. Ez da, urtetan izan ez duena, hasten zarenean hitz egiten ere bai, hor gorpuzkinen lana, alegia ateatzea eskaziuztik, bilketa hori, Arantzadi hor ikusten dugu lanean. Arantzadiren lana ere, bada, goraipatzekoa. Bueno, Arantzadi dira antxindarixak bai estatuan,
kontu honekin, eta bai, oso Europan, aurrekoan baikina suertia Pako Etxeberria egin egoteko, eta, Lurdesekin, biziakin berbetan, bestiakin be bai, eta, komentatzen, Pako kontu honetan, lider bada, eta onda Ameriketan, da hemen azkerian, Madrileko kontu hori be, ez dakit, baina bera da suspetxaile Arantzadi, eta bera buruakin, eta Lourdes, eta beste ekipo guztia, ez da. Baina dira benetako miresmena. Pako Etxeberriari asko zor dio herri honek, esango nukenik, Bai, asko. Gizon hori, hemen epoka txarrenetan medizina forensen, zenbat tortura, zenbat gauza, ikertu da ben, eta zera da, aurrera inda ben, eta ondio bordago, eta beira, kontako txuete, ara joan ginean, azkenengo bidaian, Pako gizaban ongi etorri zako hiru familizai, induzkun, zan familiza bat Zarauzakoan, gero Barcelonako bineska eta gu, ni eta nahia, induzkun ongi etorri zan, eta nigun dago basate mauan hau maixa, hemen dago entradia, hemen dago basiliki, dana, zera da, harripia, dauka tela, adibidez, honek, entradia, egiko txu, berroi metro, eta aldean, pareta baten da bestian, handare gorpuzkina bai, hemen dago olako bentana moduan, tapota dago, 1, 2, 3, 4, lau, ez? Eta gutxiera bera, ondare danak. Pako kesatu eskun, jarratzen badau, hemen dauko hori izaten dana espada de Damokles. Horrek bestia sartzen badia, lehenengo minutuan atzea botako dabe. Honek ez da Pakok, zelan era dokela asmua, memoria demokratika, ankartzeleize ipini, ze pasau zan, ze egon zan, eta atondu gaura, entrada gaura. Eliza, ezin da sartu hori da, Elizia da, zela da, Elizia da, punto. Eta, pentsau zelako maltsurra ziren, hori txikixa, joan ziela, Franco joate zan, ikustera joate zan, ara, zela dodian obrak. Jote, pisa ben, ez da, 10 metro, lakotu. El doble. Bere txikitasunetik handen handilei nahi zanarek. Eta gero, neizaban, haura, dan harrepian, paragia zoragarze da, dan harrepian, neizaban eitea, San Pedro Batikan dauko baina, itxauen laga. Entzau, zelako gizontxua zara hura. Gizontxua, oita gustatzen gizon txiki hura. Alaxe da, bai. Akaso, iruditeria eraikitzen joateko, imagina ezazue, muino bat, zulatuta, Jesusek ondo azaldu du bezalaxe, Franco obrako zuzendari, metro gehiago, handitasun hori, kasi zerua ikutzeraino, ezta? Uste duzue, oraindik ere munduan posible dela, halako piramide bat, ezurrez beteta egotea oraindik, uste duzu posible dela, 33.000 gorpuzki bertan egonda dozena bat lagun aritzea indusketa horietan lanean, kalkuluak aterata, kalkuladora aterako dut, Jesus, martxa honetan, bertako gorpuziak ateratzeko, ez dakit, 300 bat urte, zenbat beharko ote diren, ukitu azidu alde batera utzita, nola ikusten duzu kontua? Egia da, senide bezala,
Lourdes Errasti, Pako Etxeberria. Egia da bertan, azalduko dugu ikusentzulezkoei, gainera, badirela baita polizia juridikoak ere, zientifikoak, guzti honek balio legala izan ahal izateko, zigilua behar duelako une oro guzti honek, ezta? Baten bati esango diogu, imaginatu CSI-ko ikerlari batzuk kamera endoskopikoekin kutxa zenbaki bateraino nola heltzen diren bertako hezur batzuk ateratzeko, ez? Ez ote da kaso eskatu behar udaletxeak, parlamentuak atera, ez? Gorpuzki guztiak atera, eta akaso prozesuak segituko du kanpoan, ez? Identifikazioak, forense lanak, baina akaso ez ote dira atera behar belaunaldi gehiegi aurrera joan beharrean zestakit. Guk geuke zerbait ikusteko aukera izango te dugun, Jesus, paso honetan. Bueno, hartu dut zut, eta, bueno, baina nahi dugu bat, lehenago azaldu, Trampa ingo didazu, ez diazu erantzungo. Bueno, erantzun gotzut, kontua da, oso gogorra. Zu pentsau, hemen garela, enplatuan, garbatzen da, nik daukot argazki bat angua, ez daukot argazki, makina kendu itzen da entraran, baina zu pentsau, azkenian, estadua da, eta ara joate zanean, zatoz ondo, kortesia, baina gedago neurri batzuk. Eta neurri batzu dira, adibidez, zukango gauzak ezin duzu erabili nahi duzu moduan. Ero egisa esaten, ero ez dakit. Adibidez, dauda oso importantea. Nik ikusi nagoan, adibidez Gandesa, ez? Gandesan dago gure osaba. Gandesako tarte horretan. Gandesa gu ikusi joan da, igual izango da, kuartonen moduko antzera. Han sartu zituen txortxiron gorpuzkin, eta zela dan azpixan, ikustezan bastar baten ura medadia. Eta da dago dana birrinduta. Orduan esan oskuen, han izango zala goikuak eta posible izango zala identifikatzia, eta gero gainetan ekartzituen pileuta, eta bueno. Hori izaten nida ba. Azkenean, guk, familiak, nire familiak gokuak, beste milaka eta milaka, hainbeste urte pasau, eta oin diok, kallate la boka, baizu, erderaz, hoiz. Eta zuk izaten dozuna, bai, nik uste dut, lehenengo eta behin, errekonozimentu bat, lan nahi txena bizte, baina arek ikibia dau, beste implikazio bat egon bida, ez? Azkenean hemen, aurreko hemen komentatzen aban hori, hemen kontu hau, emuten dau, hainbiztu urte pasau dia, eta ahaztuta hola, eta ez, horta milaka familia ez bakarrik horrek. Osea, kalkulatzen da, ez dakit, baina 200 gora daela fosetan, diok, digoltan, ez? Eta horren familiak, horre dauzke beran familia, beran semea lau izedakuak, milakak, eta gare, hoize, los chicos olvidados, ez? Eta gero beste gauza bat. Ez da hongo munduan, nintzat ez dute, ez da hongo munduan, olako, mausoleo handi bat, ez da ona, haintxe sartu zituen eta ze pasatzen da, ez? Orduan, zuk esaten dozuna, nik uste dut interesantia dela, hau, gure ordena politikoan, azkenengo puntatxuan egongo da, baina pizkat, honi konponbide bat emo bijako, ezta? Konponbide bat emo bijako, eta gure izan udaletxiak, eta adibidez, izango da bain. Elorrion, lau persona dare, nire hone artxibuan Mikel Diego eta hemen, lau persona dare, eta formalismoa zan, gobernador militarra, gobernador zibila, militarra izate jago. Zu, korputza bitxu, hor 1900 sartuz, ditzen zaben, familia esan enterau,
Eta, handik eruan ara, tanke sartu, ez da. Ze gutxi hau, honen lau honek, hor ez dakit, erditxean, udaletxetan, olako. Jesus, azkenan ulertzen dizudanagatik, estatu mailako operazio bat izan zen hau, Franco hil eta 3 bat hamarkada pasata, 60. hamarkada ari gara, ez ditut ondo esan datak. Baina, esango dugu Franco hil eta denbora batera, hain zuzen ere, obren bukaerarekin batera, 60. hamarkadan, estatu osoko udal hilerrietatik, nahiz eta udal frankistak izan udal hilerrietatik, hainbat eta hainbat gorpu, milaka eramaten dira obra bukatzera, ezta? Eta operazio, estatu mailako operazio hori ez da aitortzen, oraindik, eta udalek ez dute bere gain hartzen dagokien ardura hori, ezta? Pixka bat hori ari zara adierazten. Horren adibide, akaso interesgarri izan daiteke, Nafarroako hainbat alkatek, 70. hamarkadan bertara joan, zerrendekin joan, eta euren hezurrak eraman zituztela. Alegia, egin daiteke, baina borondate politikoak asko falta da, ezta? Ausardia puntu bat falta da oraindik, memoria historikoari heltzeko eta egikaritzeko, gauza zehatzak ere egin ahal izateko kasu honetan, zurrak berreskuratu, edota desmantelatu, ez dakit nola ikusten duzun. Hau, eskakizun egingo zenioke, esate baterako, udal ordezkari laguntzeko eta implikazio zuzen hartzeko honetan, parlamentuei? Bai. Bueno, zanbia da, hemen Euskal Herrikoa dela, 1250, odare Euskal Herriko semiak, zinakan, ez da? Bueno, gure partetik, azkenian, hemen jente gixo dago, estado mailan, republikano pila bat, esan dut, honek atzo Silbak esaten zaban, zelan, 22.000 diela Franco genibilitakoak horrek artxibotan dare, eta hori, voluntade kontua da, eta jendia ipintzia martxan, eta azkenian kontu honi irten bideo bat emoteko, ez da? Ez dut nia doz nago, hor Naparroan izabena, hor Naparroan iruta emeetzizan, baduko notiziak, zelan joan ziren batzuk arabe bai, aranera, beste batzuk fosetara, eta zaben gorputzak. Ausardia, ez? Ausardia, nik eskatu, ez dakit, azkenian nibez nago nitu para batzar, baina aspaldi, kontu honekin antolatuta, baina komeni da bai, eta hori, eskatzia, ez dakit, kasu honetan, udaletxia, aldundia, ikusen gobernua. Udalak, aldundiak, parlamentuak, gobernuak, Euskal Herrian gainera badauzkagu, ezta? Bat baina gehiago, horretan badauzkagu, aniztasuna daukagu. Jesus, nire aldetik azken galdera. Lehen aipatu duzu, eta uste dut akaso gai horri beste tarte bat eman martzaiola, gehiago zaindu, gerraren alde hori, ezta? Gazte jendez betetako hobi komun erraldoi bat buruz ari gara. Ze adinak ere askotan ematen du urteak pasa direnez, adineko jendea ongo balitz bezala, ezta? Gaztez beteta dago, gerrak gazte jendea deusesten duelako, belaunaldi osoak deusesten dituelako. Gerrara, aipatu duzu, ezta, nazionalen bando horretan. Akaso gaurko egunera ekarrita, insumisioa bezalako kontzeptuak jendari errazago, ulerte errazago egiten zaizkio, baina akaso jabetu beharko genuke, gerra horrek ze utzi zuen, ezta? Egia da, borrokan asko hil zirela, inguruetan inpaktu ikaragarri izan zuela gerrak, baina derrigortuta eramanak izan ziren milaka horiek duintasun gutxirekin, ezta? Akaso horri ere errelato bat merezi du horrek eta harreman zuzena dauka, ezta? Erorien aranarekin, ze asko eta asko eraman zituzten udalhilerrietatik Frankoren bandoan hil ziren euskal gaztetzat hartzen zirelako, ezta? Berez, historiak badu alde puntu gogor hori eta honekin nire azken galdera hortxe duzu, Jesus. Nik hori galde horri, mongo jat, erantzuna, baina gaurkotuta ebal, ez? Beira, hastian egon naiz hitzaldi bat, Elorrion, Palestina-Ukrania, ez? Eta zelako desberdintasunan, media, bueno, hemenguak occidental, ez? Eta kontua da, tipo baina nahi txaden guztau, porque zaniko
bueno, pesimista, igual lidia zen dago, baina kontua da, gerrian kontra egon bia, bera, gerrak sortzen dabe aberatzak, oikuak, eta pagatzen dabe pobriak. Gente, bueno, langileak, errixia pagatzen dago, ez? Eta horren konsientzia sortu inbida. Eta gaurko gunean, ikusi, zelako egoera ikusten garen, hor, Palestinan, zelako genozidioa da ikusten garen, eta ez dakit, negarre guri emoten dago, ez da? Baina horri erantzun bat egon bida, errixia, mobidon bida. Eta honekin lotuta, bai, eta orduan be pasau zen, berdina. Orduan be, ez dakit, hola pixkat, esateko, zeuan gobierno bat, kako txartian republikanua, behan akas guztiak egongo zen, eta jan izaben. Azkenian betiko aberatza, betiko jan izaben, eta sortu zen hori, eta gu herriak ezin ginen pago inoanak, ez bakarrik hori. Eta gero, horre gonza represinua, eta gero, 40 urtean, eta orain dio, klaro, eta 7 urte paso da, doño ikusi zetan gabizen berbetan, ez? Oraindik denbora dagoela, akaso bidean jarraitzeko Jesus, zeintzu dira urrengo urratsak? Esan dezu, beste helburua zu hemen egotearena hori zala, ezta? Deialdia egitea jendeari, esatea. Lan asko dago, eta esan dezuna, ez dut uste, edo leku gutxi, ez da egin dimintzat ezagunak ez, holako mausoleo ikeragarria daula, hainbeste gorpuzkinekin eta hor jarraitzen duna, ez egit denboa pasan edo zer gerta daiteken aiei begira. Zeintzu dira? Bueno, hor hipotesiak, uste dut, bat baino gehiago dara, ez da, bada, hasi da lan hori, eta goza importantia da, azkenean, ikusi arazten dago, ze pasau zen, bentsate jente batek, eta hastia oso importantia da. Baina gero, hori irten bideat emun biako, baina hemen doko indiok dikotomia duko poderrean, ez, estatuan. Baina bai, azkenian jentia konsientzia da, ez? Eta lehengo harira joan da, oingo gerrakin da bestiakin, jentia konsientzia enbia da, eta bueno, zabaldu, ez? Eta niko hemendik gonbidatzen dut. Egongo da jente asko, duda dauzkana, eta, baina, bueno, ikusi, 28.000 eta gehi hau, hordare, gaurko gunean, artxibotan, materia asko dago, eta badare talde memorialistak herri guztian ez dara, baina herri askotan, eta duda mago guzu, Arantzadia joan, Arantzadin, izenarekin, emungotzu datu guztiak, Ni uste dut hori, eguneko zati handi baten, esaten dut nire erara, ez da, eguneko zati handi baten, gutxira bera, nun joan ziren, nun hil ziren, da hori dana, artxiboetan badagoela. Badagoela, azken finean esan duzuna, artxibotan badago, gazte belaunaldiak ere egurra eman berdiez, zuk esan dezun leheno kontutxo bat ez da, orain DNA kontuarekin eta haste garenean, belaunaldiak urrungoak edo gertuenak izan behar dira, baina, klaro, egia da adin bat ere, 87 urte pasa direla, beraz, adinez nagusi, baina, Jesus, gauza bakarra, inpaktatu egite esatea olako plato batean 800 gorpuzkin hitz egiten ari garenean eta ondo esan duzu Palestinarekin parekatu genozidioa izan zenura eta genozidio bat bizitzen ari gara gaur egun ere. Jesus, eskerrik asko lanean jarraitzeatikan gure memoria noizian behin bakizu tak eta hor gaudela eta hortza detela erakusteagatikan eta plazerra. Zuei, eskerrik asko zuei eta holaxe jarraitu, gu presiongoa eta, bueno, honekin izatien edo bai, hain balekutan bindu berba, baina, ni zabalin nagola, bai, eskerrik asko. Akabo, gehiagotan dituko zaitu gordon. Mila esker, Jesus.